Lehenengo Durungora, gero Carmelo, gero Larrañagara, gero Parku Pomende, gero Burgosera. Burgosen 6 hilabetien metro kuadro baten barruen kaka eta txixien da lo. Eitzen metro kuadro baten barruen zerraitzen. Gero handik Astor gara. Gero handik Astor gara. Astorgatik Santiago Compostela gantxe zuberti dian, segun izaten, berak. Santiago Compostelako Elisi Arreletan, gure egin zentez argin izan, ofesio. Argina. Elisi Arreletan, Santiago Compostelatik, Karslatik, urtan, Elisi Arreletan ero eta bien. Daka loitzen Karsla. Ebardo, bierra, antxe, benta gauzala. Zantzien, Karselien, Astorgan nomazan apurate zeilo eta gizio, anilgo izala zaten. Humidalien. Zer, horma guzti gulea ez jola. Astorgan. Juizizioen nuen hiletzen badakizue? Bilbo. Bilbon. Eta hemen ikusten dut 12 urteko, 12 urte eta egun bat. Egun bat. Ezta? Hori amak esataban sala ez zituen, orduan denporan. Ze hori egun bakarroi, Txarra izan, txarra. baina aldatu inzeikela. Aldatu, ero gehitu, ero bitxitu. Beti deko esperantzi bitxituko zuena, ero? Askoik etxitu zin da, guri begitxitu. Badakizu nortzuk izen ziren zure naitikin batera juzgatu abizunak? Kartzelan zinak, Uzgatu. uzgau abizunak. Bai. Baina, hortxe konsegalan zinak, hortxe.